Zu bakizu game erantziak trailer bat atera dula? Bai laguna, oli zebela ikustela etorri naiz ni. Oso onak dira. Begira astela doa ze ondo. Zelako ipuldia. Ipuldia nire alaba guztien gatik aldatuko nuke. Baina zi hostietan aizea. Filme hoi gutzako bakarrik da. Bai arrain dezu, txerrikume puta hauek behaienak iten nahi die. Venga, jarri zazu, gamera utziko trailerra, ja, jarri zazu! Lazaitu, mesedez, lazaitu, orain bai. Oso ona bai, baina non sartu behar nauk komunitateen parte hartzeko? Gamerantzia.eus Zuek goatu, sartu zaitezte gamerantzia.eusea, tartean zaitezte betxatorren kanalea, puta amoa dala. Eo bestela...